Gaur hemen bildu gara testa gurekin zertzea lortu dugulako. Testa Blackstone Funch Putrearen filiala eta estatuko etxe jabe nagusienetako bat da. Iruñean 500 etxe bizitza baino gehiago dituena, bai Errotxapean, Sanduzelaien, Berrioplanon eta beste hainbat auzotan. Eta gure kide batekin, Carolinarekin, bitartekaritza hitzordu bat izateko. Gure kideak bi etxegabetze saiakera jasan ditu, hauek gelditzea lortu izan dugunak, baina hala ere Testak aldi guzti hauetan esan du negoziazio bide bat irekita mantentzen zela, eta hau ez da horrela izan, Testarekin kontaktatzea ezinezkoa izan da, 11 aldiz saiatu arren bai alokairuaren edota eguneroko arazoen konponbidea eskatzeko ez, kontaktatzen saiatu arren. Ez dugu lortu, baita ere bitartekaritza enpresak, maizterrak bitartekaritza enpresetara jo dute, baina hauek ez dute inolako erantzunik eman, edo eman dutenean ere alternatiba edo konponbiderik ez dute eman. Beraz, hau ezinezkoa izan da, orain arte, gaur testa gurekin hitz egitera esertzea lortu dugu. Berarekin negoziazio bide edota kanal bat irekita izatera. Hala ere, haiek berriz ere berdina eskatu dute. Carolina bere etxetik joatea berriz ere etxe bizitza hori beraien eskuetan egoteko eta dakigun bezala merkantilizazio eta negozio bat den etxe bizitza larrikatzen dutelako. Beraz guk horren aurrean Carolinarekin jarraituko dugu, etxe bizitza horretatik ez delako joanen eta alternatibari gabe ere ezin delako beste toki batera joan, eta horregatik dei egiten dizuegu hurrengo hilabeteetan egongo diren konbokatoriei, batez ere abenduak 14an Bilbon deitu dugun manifestaziora, Euskal Herriko etxe bizitza sindikatu guztiek batera deialdia egin duguna, eta merkantilizazio eta etxe bizitza negozioa den bitartean borroka honek ez duelako etenik izango. Venga, Carolina, ánimo!